Nasteko eskerrak eman adizkileu augustia posible induen danai, batetik erakundetako ordezkariei, zuen proiektuak burutzeko gure ikaslengan konfiantza jarri izanagatik, eta baita bertako tutore eta irakasleei ere. Bestetik, Mondragon Unibertsitateko eta Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultateko ordezkariei, eta nola ez ikaslei gaur behiek badira lan hauen protagonistak. Beste urten batean hemen egongo bazinaten ikusiko zenuen ez daudela gortzin eta horintza holtza gainean, ez dakit, faltan ez tezu egotako, nik uste ja azkenengo astetan behekin, ja lepoaino bukauko zenuela, eta sorteak atzue, Naro Andres eta Eneko Izagirreren aurkezle debuta ikusteak zaudetelako, agian, ez dakit, freskoagoak, dinamikoagoak, gazteagoak gehalako fitxauteko, ez da, Neroa? Bai, gazteagoak, baino RMR bat eta inor baino azkarro hitzeiteun bat aukeratu ditu orduan nik kastina zalantzan jarriko nuke, baina bueno, jarki gaude hemen sofa eta guzti. Ez dakit, etorrian aurkeztea edo la revueltan bezala hor jarri duen sofa, publikoko inuzentena esertzeko bertan, baina bueno, gu aurkezteaz gain ikastea gatoz baita ere, gu 3. urteko bi ikasle egea, eta datorren urtean guri tokauko zaigu bertan egotea, orduan ze modu hobia ez, zuen aurkezpenak ikusten ikasteko eta espero gu bezain beste gozatzea guztiak. Bai, eta lehenengo emango jo hitza Mondragoneko pertsona garrantzitsu nahi, Vicente Atxa errektoriai. Eskerrik asko, bixoi, garbi dago zuek gaztea zaretela. Eta ni garrantzitsuena ez naiz, segurazki zarrena bai. Eta, bueno, lehenengo eskerrik asko, guztioi Mondragon Unibertsitateko Atxabaltako kampus honetara etortzeatik gaur. Ikaslei, eskerrak ez, ikaslei sorte hon gaur, bai. Eta baita ere eskerrik asko antolatzaiei, beste urte baten gonbidatzeatik. Nola ez, eskerrak baita ere tokaitxesat ematea epaimaiai, bai. Eskerrik asko Mikel, Iban, Idurre, eta unintza ez dakit gaur zure lana zein dan. Hiruroi, mila esker gaur gurekin egoteatik, eta tartetxo bat etaratzeatik zuen agendetatik, gaurko lana. Gogorra dia, orduan kontu zibili aurkezpenarekin. Gure unibertsitatearen misioa gizartea eraldatzea da. Eta nik esango nuke guk dauzkagula 3 tresna gizarte hori eraldatzeko, ez? Alde batetik ikasleen formazioa, eta hori segurazki da guretzat tresna honena. Gero bestetik ikerketa edo ezagutza sortzea, eta hirugarrena nik esango nuke ezagutza horrekin enpresarekin elkarlanean berrikuntza sustatzea. Baina gizarte eraldaketa hori lortzeko garbi dago elkarlana dela oso garrantzitsua. Eta nik esango nuke gainera, Mondragon Unibertsitateko ezaugarri nagusitako badala hori ez, elkarlan hori enpresa, erakundekin, gizartearekin. Eta gaurko ekitaldian, nik esango nuke elkarlan hori oso ondo ikusten dela ez. Gaur elkarrekin egindako lanaren emaitza ikusiko dugu, ikasleak eta enpresak elkarrekin proiektu ezberdinetan lanean egon dialako. Eta Kimuberri egitasmoaren helburu bat hori da, ez? Elkarlan hori sendotzea eta egindako lana aitortzea. Gaur epaimaiak esango dagoe, zeintzuk izan dira, 3 onenak, euren ustez, eta 3 sari banatuko ditugu gaur, baina bai esan behar dut, parte hartu duzuen guztiak zaretela irabazle. Grado bukatu duzue, lan honekin, eta orduan horregatik zorionak guztiei. Beste aldetik, Kimuberri buruz, aurten 11 urte betetzen dira Kimuberri martxan jarri genuenetatik, eta benetan esker bereziak emain nahi diote Mikeleri, bera datorrelako izeatik, izea izan dalako urte guzti hauetan, nik esango nuke enpresa bat izan dela oso garrantzitsua hau mantentzeko, eta hasieratik izeak babestu daue Kimuberri ekitaldi hau, eta babestu dau proiektu hauen bitartez eragina izatea beste erakundekin, eta horregatik mila esker izeari. Baina baita ere, mila esker parte hartu duzuen erakunde eta enpresa guzti gure ikasleen GBL-ak babesteko eta ikaslei laguntzeko euren GBL-ak egiteko zuekin batera. Horregatik eskerrik asko berriz izea zentroari, Sociedad Deportiva Eibar, Anitzak, Arteman, Goiena,
Mauka musikagintza, Coyotes de Santurtzi, Penatxuri surf elkartea, Galizia Ambiental, Antiguako Ama Arrantza Eskola, Gautfena, Ripes Agency, Txikitu Arrostaitz eta Fundación Iniciativa Ibili Biziran. Benetan, muchas gracias a todos y a todas por colaborar en el desarrollo de estos proyectos fin de grado de nuestros estudiantes. Eta bukatzeko, aipamen berezi bat egin nahi dut dualari buruz. Nik uste dut lasai esan gekela Mondragon Unibertsitatea erreferente badala estatu mailan dual formazioan, aintzindariak izan ginen, baina baita ere nik uste dut oso importantia dela gaur esatea ikusentzunezko komunikazio sektore arlo honetan ere bai aintzindaria garela. Duela 4 urte martxan jarri geben dual eredua ikusentzunezko komunikazio graduan. Ez nago seguru, baina segurazki lehenak izan garela, bai, ia seguru nago, bai. Eta hori nik uste dut zabaltzen dau beste ibilbide bat gure ikasle guztientzat, bere euren formazioa, zuen formazioa, nolabait bai kampusean, arlo akademikoan, eta baita ere mundu laboralean. Eta gaur ikusiko ditugu ere bai, ibilbide honetan egindako proiektu batzuk, GBL-en emaitzak, eta bai gurako nuke eskertzea ibilbide dual honetan enpresa batzuei, eurak izan dialako lehenengoak zabaltzen ate hori gure ikaslentzat eta dual ibilbide hori egiteko. Eta bai aipatu nahi dut, bai Laboral Kutxa, JMA, Atlon eta AZK enpresak gure ikaslei aukera hori emateagatik. Eta nire aldetik besterik ez, orain beste gazte batzuk etorriko dira ona azaltzera proiektuak, eskerrik asko guztioi, enpresa eta erakunde guztioi, nola ez eskerrik asko ere bai ikaslei eta sorte on guztiei. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Bixente. Oain Nagore Ipina dekanoak aurkeztuko digu ideienea leku berria hau zer daneo. Eskerrik asko, Naroa, jakin ezkero nik be papelak ekartza itxuz, danok etorri zari prest eta ni ez, nik be eskerrak emon lehengo espazio hau okupatzagatik gaur. Ideienean gauz, lehengo ekitaldiak die, hemen egiten gabizenak, eta neria desde luego lehengo aldixa hemen gainean nauena, baina bai gaurko ekitaldi honetan aprobetxau gura geuke zeuei ideienea espazio hau zer dan azaltzeko eta bide batez gonbidapen bat egiteko, ez? Eta ez bakarrik ikaslei, noski lehengo ikaslei, baina baitabe hemen zeuzen enpresa eta erakunde ezberdinei. Ideienea hitzak badakar, ez? Bere horretan ideien etxea izateko asmoa, baina ez bakarrik ideiena, baizik eta ideia horiek ekintza bilakatzearena, ez? Gure balioekin bat eta sustatzen ditugun egitasmo ezberdinen baitan Bixentek aipatu dau, gizartean eragiteko asmoa daukagula, ikusentzunezko komunikazioan hainbat arlotan aitzindariak izan garela, eta izaten jarraitu nahi dugu, ez? Eta ideienea badator horrei erantzutera. Komunikazioaren arlo berriari erantzuteko, prest dagoen espazio bat izatera. Eta espazio horretan gauza desberdinak gertatzea nahi dugu. Ez dakit egin dozuen ibilbidea gora bera, ero ondiok bakarrik hemen egon zarien. Baina ideineak badauzka bi espazio nagusi. Kampusaren baitan txertatzen dienak, beko areto hau espazio ireki bezala, gauza desberdinak gertatzeko, eta goiko espazioa coworkingerako. Eta zertarako egin ditugun bi espazio horiek. Alde batetik nahi duguna da komunikazio arloko berrikuntza artikulatzeko espazio bat eraiki. Leku desberdinetan gertatzen den hori ona ekarri, hortik ikasi eta aukera berriak eraiki. Beraz, formatu, modu, eduki berriak, erronka berriak sortzen hasi, esperimentatu, prototipatu, eta ez bakarrik gure horretatik irtetzen dienak, baizik eta enpresa, erakunde eta beste hainbat eragilek dauken beharrak hartu
eta hoiei erantzuteko asmoz sortudan espazio bada. Beraz, ez da guretzako espazio bat, danontzako espazio bada, eta betibe kulturarlotik, komunikaziotik, sormenetik eta ekintzailetzatik eraikitzen dien, ero ireki nahi dien bide berriei espazioa emotea da helburua hasieran esan bezala. Beraz, hemendik aurrera, edozen ideia ekintzaile baldin badukazue, zuek ikasleok, oin bukatzen duzuen horrek eta zuepe bai, joan prestatzen ja, aurrera begira, edo enpresek edozein behar baldin badaukazue, jakin hemen eukiko zuela etxe bat, espazio bat, bide berri horiek behintzat esploratzeko eta prototipatzeko. Horixe da, espazio hau dana, gero beste egun baten gure bozu emongo bizitatxo bat, eta, nik be eskerrak ematen bukatu, probatez, hau dan hau antolatzen eta prestatzen egon zarien hoi, eta zuei debut hone eukide izuela, eta beste guztioi sorte hon zuen proiektuetan. Eskerrik asko Nagore, eta hoen bai ekitaldiakin hasiko gea. Ze ikusiko dugu hemen neneko gaur? Hasi horretik, azalduko dugu zer gatu zen ikustea gaurkoan, GBL aurkezpenak edo, ez dakit, biztazu bat TFG haitutan ekana, GBL, GRAL, ez dakit, sigla pila badia, gradu bukaerako lana, GBL izeneko hau ikustea gatoz. Pixkate batia sortzeu izenak, baina zer da gradu bukaerako lan bat? Esentzian da, ikasleak 2008-2008 hontan egindako lanak. Ikasleak, ez ChatGPT, ez da adimen artifizialik, Ja, opegi batzuk aldatu dira ikasle askonak. Sartu gabe zenekin du hau, ikasleak egindako lanak dira, eta bertan, planteatutako kompetentziak garatu dira ikusiko dugu. Eta baita ere, gai espezifiko batean indako ikerlan sakon bat ikusi daiteke, eta baita ere, hau izan daiteke gako handi bat, lan munduan edola, kurrikulumian txertatzeko, eta lan munduako batepila bat irekitzeko. Eta, zein izango gaurko egitaragoan eroa? Labur egitaragoa esango izuet, edo igual, zamat itxoin borko deu mukerako luntxe hortako, aurkezpentxo hau eta gero hasiko galanelen txandakin, gero etorriko da bigarren txanda bat, izango dela bigarren hau dualian aritu dian ikaslena, gero ingo deu atsedenaldi txiki bat epaimahaiak erabakiak hartzeko, sari banaketa izango dugu orduan, eta azkenik luntxa. Aurkezpenak izango ja taldetako aurkezpenak 5 minutukoak, aldiz dualekoak 3 minutu izango ditue, eta ondoren, naroak aipatu bezala, epaimahaiak erabaki hartuko du. Eta aipatu nahi dugu, ez dakala zerikuserikan, hemendikan gutxira ospatukoan GBL aurkezpen ofizialakin, hau beste tono bada, beste sari bada, beraz hori aipatuta. Azken hoak batzu emango ditugu. Azken kontuak. Gaur hemen baratuko dira 3 sari, lehenengo sari aurkezpen onenari izango dira 400 euro, bigarren sarila aurkezpen onenari 350 euro, eta hirugarren sarila aurkezpen onenari 300 eurokoa. Eta ontako kontuan izango dian irizpideak, izango dira aurkezpenaren argitasuna, interesa pizteko gaitasuna, aurkezpenaren erakargarritasuna eta originaltasuna, hizkuntz zuzentasuna eta baliabideen egokitasuna eta demoraren kudeaketa. Eta azkenik, ikasle hauek zenei impresiona berdioen, ez? Hemendak hau gure epaimai handia, eta besterik gabe, lehenengo epaia izangoa Mikel Orobengoa, Mondragon taldeko ISEako zuzendaria, ISEak enpresako zerbitzu aurreratuen berrikuntzan diardu, eta arduratzen da, besteak beste, kimu berri egitasmoaz, gazten ekintzailetasuna sustatze aldera. Bigarren epaia Idurre Albizu, Garaia Parke Teknologikoko negozio garapen eta komunikazio arduraduna, eta azkenik Iban Garate, Mondrago taldeko komunikazio saileko kidea. Eta... oen ja ez gage joluzatuko, ez? Beste gabe hori da. Hasingo gaia ikasleak saio ongo jata, nerviokin eta, oen ja zuena daitza. Gehi egitzein deu, urduri ongo zate, beraz gozatu aurkezpenataz eta ondo izan, sorte ondan nahi.
momentutxo bat izango da, grabatu egingo dugu. Vale. Eta, bueno, zuk Peñatxuri surf eskolako kide bezala, esan zer bizi duzune 10 urte hauetan, eta, bueno, haitzan egingo dugu, atzean ikusteko zuen etxea azkenean. Gure etxea, hori da, bale. Eta momentutxo bat izango da, pare bat galdera, eta segituan bukatuko dugu, bale? Bale, Oin momentu baten soinu proba bat ingo dugu, bai? Vale. Bai, kalkulatzeko apur bat, eta... Orduan, hitzein baseik apur bat, jakiteko... Bai. Komentatu, ze bazkaldu oso, edo... Vale, bueno, gaur bazkaldu ez, errandik ez du bazkaldu. Gozaldu hori, bueno, kafesne bat, tosta bat, eta jazta, eta segituan etorri gara ona ondartzara Vale. aurra batzera, eta hori da. Ni soinua preste, Jon? Zu prest? Bai. Ja. Bueno, Peñatxuri surf eskola, 3. sekuentzia, lehenengo saiakera. Bueno, Gorka, zer sentitzen duzuzuk Peñatxurira zatozenean? Bai, bueno, lehenengo aldiz etorri nintzenean ona... Tapa. Vale. Vale, bueno. Zer sentitzen duzu Peñatxurira zatozenean? Bai, bueno, lehenengo aldiz etorri nintzen egona eskolara, bueno, bakarrik etorri nintzen, ez nuen inor ezagutzen, eta, bueno, ja pasa dira 10 urte. Barkatu edo, soinua. Ez moztu, Ez moztu, bale. Bueno, esan du... Hasieratik edo... Bai, Parkatu, parkatu. Beka. Vale. Nahi duzunean. Bai, bueno, hori, Peñatxurira etorri nintzen lehenengo aldian, hori, bakarrik etorri nintzen, ez nuen inor ezagutzen, eta ja pasa dira 10 urte, eta egia esan lehenengo momentutik etxean bezala sentitu naiz, jendeak oso ondo hartu nau, eta egia da familia bat moduan dela gurea. Denak ezagutzen gara, denon artean oso ondo eramaten gara, eta azkenan hori gozaba da. Bale, eta zein esango zenuke dela Peñatxuriren esentzia, o zer desberditzen du Peñatxuri beste surf eskoletaz? Bai, bueno, saiatzen gara ere, surfa zelatago beste zerbait erakusten ikaslei, pertsona onak izaten, inguru giroarekin, mendaukagun paraje zoragarri honekin konprometituak izaten, naturarekiko konpromesu hori eukitzen, gero ere jakitea, beste realitate batzuk existitzen direla, guk adibidez surf egokitu arantzen dugu gure eskolan, eta lan ikaslek ere ikusten dute beste realitate batzuekin bizi direla, eta hoien jabe dira ere. Eta azkenean hori da, pertsonak ezitzea pertsona moduan, ezain beste surflari moduan, eta hori azkenean Peñatxuri, familia bat, komunitate bat, talde bat. Bale, moztu. Bai, soinua ondo, Bai, Jazta? bai, listo. Hau izango zen dena. Eskerrik asko, Gorka, placer bat, Vale. Eskerrik asko. Bueno, perfecto. Bai. Bueno, baditu irudi batzuk, uretan grabatutakoak eta... Vale. Ikusiko ditugu momentu baten eta... Orain? Bai, etorri gurekin eta ikusiko ditugu. Vale. Aitzuri baten ingurunean gure familia sortu zan, giro ederrak kresalu zaina, laguntasuna ondartzan, eskolarekin zabaldu doguz, surfta natura bizitzan, Sahara herriak liluraturi, ta Guggenheim ezin jasan, berpiztuari Kantauri kostan, bizirik bizi gaitezan. Antzeslanak alde batera utzita,
Dokumentala sortu baino lehenago guk surfa dokumentalaren ardatza izango zela uste genuen, baina egia esan da bertan dokumentala garatzen hasi ginenean, dokumentalaren ardatza adiskidetasuna eta bertako gertutasuna eta elkartasuna izango zela konturatu ginen. Askotan esaten dugu itsasoan olatuek ematen diotela indarra itsasoari, baina ikusi dugu Peñatxuri Surf Eskolan pertsonek ematen diotela indarra eskola berari. Eta bukatzeko saiatu gara dokumental honen bidez, familiaren esentzia hori eta bertan ikusi dugun giroa ahalik eta hoberen islatzen, eta elkarte honen, familia den elkarte honen puntu bakoitza ahalik eta hoberen islatzea gure dokumentalean. Eta zer, Gorka, joango gara orain olatu batzuk hartzera? Bai, hartu ditugu. Nera duzu da? Bai, venga. Bueno, Jon, zuk igual batu hau eta hemen dagoena eta gero etorri, bale? No me jodas. Ahí va. Badakizuen ala funtzionatzen duen musika industria, edo ze egin behar du artista batek jende gehiagorengana iristeko. Hori guztia hitz batean laburbiltzen da, promozioa. Baina, ni ere kontuan izan, aurkeztuko naiz. Sare sozialetako algoritmoa naiz. Eduka ikusterako orduan ondo elikatzen banauzu maiteko nauzu. Baina besteen pantailetan agertu nahi baldin bazara, zura metraiztuena bihurtuko naiz. Orain ikusiko duzuen nola artista batek ez nauen ondo erabili. Naiz eta bere musika bikaina den hau ez da oso ondo zabaldu. Zergatik? Promozio faltagatik. Beraz, ongi etorri kontzertura. Ongi etorri! Ez, ni bakarrik nago. Bale. Eta, gure zu kontzertu emotea, Bai, ni prest entzuteko, baina zu nahi duzuna. Bale, ez dakit. Ez dut ulertzen, kartelak jarri nituen. Eta, igual ez nuen ordua jarri. Kartelean ordua eta lekua agertzen zen. Bale, perfecto. Orduan bai ez dudala zer ulertzen. Agian jendea ez du zurekin erlazionatu, bestela ez dakit. Baina zergatik, kartela beltza zen, ez dakit, ni beltzez janzten naz, eta oso simple egin nuen ulertzeko. Ja, baina eske ere oso arrunta zen, edo zeinena izan altzen. Agian zure aurpegia jarri eta edo beste estetika batekin ulergarriagoa izango zen. Ba, ez uste, ni uste dut nire aurpegia jartzea dela igual oso egozentrikoa. Ez du zertan, horrela jendea jakingo zuen zure kontzertu bat dala. Venga, emaidazu zure mugikorra, grabatuko dugula bideo baturan zure zareetarako, horrela jendea jakingo du kontzertu bat ematen ari zarela. Jo, ez ideia ona, benetan eskerrik asko, Eta mi esker etortzeagatik, zefan ona, bale. Bale, grabatu golan vertikalean, segero MySpacera igoko dut. Dale! A ber, nola MySpacera? Nik MySpacera beltzen dut, eta nire adiniko jende guztiak MySpace dauka. Bai, baina ere erabili behar dituzu zure jarraitzaileak erabiltzen dituzten sare sozialak. Bakoitzara egokitu eta mesedez, algoritmoari kaso egin. Ikusi dozuenez, abeslari honek ez nago ondo erabili. Neska hauek oso galduta daude, baina hau da sare sozialetan promozionatzen ez diren musikarien errealitatea. Pena pizkat ematen didat, igual lagunduko diet, venga. Kaixo, neskak. Baina zu, nor zara? Sare sozialetako algoritmoa naiz, eta mesedez burua erabili. Zu jarri ja bideoak grabatzen. Bale. Gero, kontzertu hau TikToken emititu eta mesedez igoko duzun informazio guztia Instagramera igo, baina estetika koherente batekin. Eta oso garrantzitsua da zure abestiak YouTubera igotzea, bale? Bale, baina eske pilo bat gauza dira, oiek, eske ez dakit nondik hasi, zer egin alde? A ber, adibide bat bilatu dezaket. A ber, Mondragon, Airaka... Nogen, badakit. Mondragoneko 3 ikasleek Airakarekin egin dute promozio hau, eta bertan taldearen 10 urteak ospatzeko sare sozialentzako bideo bilduma bat egin dute.
5 bideo esan dira YouTubera igotzeko eta besteak Instagramen eta TikToken ikusteko. Ikusi nahi dituzue? Bai, zeren oso galduta Oso galduta, bai. Jo, bale, nik hau ikusi nahi dut. Ez, baina hobetu unibertsu aldaketat ikastea, ez? Ez, hau ze holan TikTok, no? Bale, baina kontuan izan direla 10 urte eta 10 bideo. Bale, orduan, kamaratzeko hobeto. Ez, orduan ni hasirat ikasi nahi dut. Bueno, lasai, laburpen bat egingo dut. Eskerrik asko. Bale, eskerrik asko. A ver... Ustez, nahi gabe famili bat sortu dugula gu boston artean. Kontu bat ezaztu egin naiz, parkeko soinuetaz, dudarik egin ezin zenean, abesteko beharotxaz, ez jakiteak, zaila erraza bihurtzean, iraieko igande batean, itxaso etxera bueltan. Erdibana Toyota zarrea, zenbat aldiz okerreko irtera, elurra bidertzea, beldurra diotloari, gaua bizi goizeani, hasi beste naiz egin, argitzetik dago. Sare sozialetan presentzia izatea ez da aukera bat, behar bat da. Musika munduan ikusgarria ez dena existitzen ez dena da. Zubi bat eraiki behar da, sortzailearen eta publikoaren artean. Eskerrik asko. Urrunetik datoz lehen hotxak, lehen kolpeak, kriskitinak, lehen oiuak. Belaunaldiz belaunaldi transmititzen joan da gaur egun arte. Euskal dantza. Euskaldunon dantza. Euskaldunak dantzan. Euskaldunon gorputza adierazpenaren hizkuntza da. Euskara, baina hitzik gabe. Euskal dantzaz komunikatzen da gorputzez euskalduna dena. Euskal dantza da ia euskalki bat. Euskaldunon gorputza adierazpenaren hizkuntza. Hainbatetan saiatu direna debekatzen, mugimenduak gelditzen, zigortzen eta itotzen, baina joan izan dena edatzen, handitzen, aldatzen eta egokitzen, belaunaldiz belaunaldi eta mendez mende transmititzen, erradiatzen. Erradiatzen. Horrela transmititu da. Mugimendu duen herri bat horrela transmititu dira balioak, egiteko moduak, herrigintza eta herria ulertzeko moduak. Herritik antolatuaz, Euskaldunon nortasuna plazara ekartzeko modu bat. Euskal Herriko plazetara. Arrasateko plazara, Marga Mercader eta Eugenio Garziak transmititu dute. Txikitxo Arrostaitz, dantza taldeko sortzaileek, ia 55 urtez. 70ko hamarkadan hasi ziren arrasatear txikienen oinak saltoka jarri eta besoak gora altxarazten. Duela ia 6 hamarkada. Zenbat aldiz esango zuten Marga eta Eugeniok? Joan beharra dut. Zenbat aldiz azaldu behar izan diote ondokoari baietz, debalde, musutruk egiten zutela bueltan gehiegi espero gabe. Individualismoa hegemonikoa den garai honetatik galdera bat. Noiz hasi ziren pluralean pentsatzen? Noiz pasa ziren individualean pentsatzetik pluralean pentsatzera? Eta ez balute pluralean pentsatu? Ez balute sortu, naiz eta ez kobratu, ez balute amestu, ez balute asmatu, Maitatu izan duten moduan ez balute maitatu? Ez genuke zertan dantza hau dantzatu. Aukera izanik ez balute hautatu? Ez genuke zertan dantza hau dantzatu. Egungo dantzariak ez dira dantza hura hasi zuten berdinak, etengabe berritzen eta betiko berdina aldi berean.
Ez dadin guzti hau galdu, ez dadin ahaztu. Egin gara dokumentatu, egin dugu dokumentatu, eta dokumental batean batu. Txikitxo Arrostaitz, dantza taldearen 55 urteak dokumental batean batu. Urrats txiki bat, oinak harin eta urratsak sendo ematen jarrai dezaten. Urratsak sendo eta oinak harin. Sua bihurtu den txinparta da, dabilen irrintzia da, mendeetan zehar dabien oihu hori gaurdaino iritsi dena. Gaur, atzo bezala, bihar, gaur bezala, gurea zainduz, ostean zainduko dutenei, eginaz irrintzi bat dabil. Primero está en negro, ¿no? Sí. Y ahora justo esto, ¿no? Bai? Aupa Maider, Paritz esan? aizu ze, etorriko zea unibertsitatean dagoen festarazta? Ba ez dakit, ikasteko asko daukat egisa esan, eta ez dakit pasako nazen. Venga Maider, animatu, ikusiko zu, oso ondo pasako du. Ez dakit, eskek jende asko egongo da, zarata asko, argi asko, ez dakit gustora sentituko nazen egisa esan. Así que, bueno, esango zut edo zer gauza, bale? Venga, ikasten jarraitzuko eta agur. Kaixo, Maider, zen moduz aspaldiko? Ondo, bai. Ba, plazentik ez azaltzen azkenen? Ja, eske pila nabel ikasten eta holan oso okupauta nago. Ba, berik ustegan, bale? Bai, iratziko zut, bai, Vale, bueno, agur. Venga, agur. Aio. Ay, me cago en Dios. Joder, Aizu, Maiderri zer gertatzen zaio? Ez datoreko unibertsitateko festara, ez dakit, azken alduntan arraro sumatzen. Bai, nik iguala esan manizun. Ez aizuritzen autismo den pertsona baten ezaugarri dauzkala pixka? Maiderrek autismoa? Maizia, nola ukiko autismoa? Si, unibertsitate karrera ikasten, hitzeten daki, nik uste Maiderrek autismo ukitza ezinezkoa dela. Aritz, hori ez da guztizola. Azkenean autismoa pertsonako hitzen eragin ezberdin dauka. Eta nik uste Maiderren kasun dela, giro ezberdinetan eta erlazio antzeko orduan. Aber sendatzen. Nola sendatu? Autismoa ezin da sendatu, ez da gaixotasun bat, da garunaren funtzionamendu ezberdin bat. Eta orduan zin dezakegu Maider festara tortzeko? Zer iruditzen zaizu festa egokitzen dugu bere beharretara? Ba, musika bajuago jarri,
Edo berarekin errespetatu distantziak? Ba, ideia hona hitz zait. Hala ere uste eta autismoan ingurun gehi informatu beharko nula, ezta? Bai, baina lasai, gautenak dokumental bat atera du. Ikusten dugu tizara? Bale, venga, guazen ikustea. Nire iloba garai hartan 18 urte zeuskala esan zeuskuen autista izan litekela, nik oso nire bezalakoa ikusten dut, oso normala. Eta esan eban nui, bera nire bezalakoa baldin bada eta bera autista baldin bada, ostras, igual nire bai. Hori, autismoa ez da gaixotasun bat. Askotan aurre iritzitxak izaten die, hau da gaixorik, ez da jakingo hitz egiten, zatuko da arazo askotan. Aidea gisa darela ezaugarri batzuk, danok betetzen ditugunak eta horregatik sartzen gara espektro horren barruan, baina ez ditugu danak ezaugarri horrek neurri berdinean betetzen. Fantástica, porque soy fantástica. Todo el mundo me dice que hago las cosas súper bien. Ser autista o tener una persona con autismo en tu vida, pienso que es un cambio de vida radical para la familia, un trabajo constante y una dedicación constante, pero que sabiendo cómo llevarlo y con dedicación y cariño, cuando lo tienes en tu vida no lo cambiarías por nada. Bueno, lehen egin dugun esketxe izango zen autismo duen pertsona batek bizi dezakeen egoera bat bere egunerokotasunean. Azkenean ezjakintasuna handia eta gizartean ez dago normalizatuta autismoa, eta hori berentzat arazoa. Gure proiektu hontan Gautenarekin egin dugu lan. Elkarte hau Gipuzkoa mailan erreferente den elkarte bat da, autismoaren arloan. Eta bertan autismo espektroan sartzen diren pertsonei bai haien familiei laguntzen dizkie zerbitzu batzuk eskainiz. Gautenak elkarteak eskaintzen dituen zerbitzuak funtsezkoak eta ezinbestekoa dira, baina guk gizarte gisa autismo duten pertsonengan kontzientziazio gehiago eduki behar dugu. Eta prest egon, beraiei ulertzeko, entzuteko eta laguntzeko. Eskerrik asko. Zerditzagatik izan zen. Gaixue, ezia dela guan. Familiak seguru zerbait gaizki zuen. Badaude joaten direnak, baina zer gertatzen da geratzen diren horiekin? Azkenik, negar egiten utzi nion nere buruari eta pizka bat barre egitea ere bai. Baina handik gutxira errudun sentitu nintzen hori egiteagatik. Atzo beste ama batekin hitz egin nuen, eta konturatu nintzen ez nengoela bakarrik. Baina gero buruan bueltaka egon nintzen. Zer egin nezaken hori saihesteko? Gaur apur bat irtetea erabaki dut, baina amaren abesti gustokoena jarri dute eta dena nahastu zait barruan. Konturatzen naiz nire historia partekatzean beste pertsona batzuei laguntzen diedala. Eta hori gustatzen zait. Suizidio baten osteko dolua ez da prozesu lineala. Gorabeherak izaten ditu. Aurrera pauso uneekin, baina baita atzera pauso uneekin ere. Badaude doluaren prozesua gainditu duten pertsonak. Badaude ere tunelaren erdian oraindik dagozenak. Eta baita ere min horrekin bizitzen ikasten ari direnak. Biziraun elkartarekin elkarlanean aritu gara.
Biziraun elkartea suizidaren osteko doluan dauden pertsonei laguntza eskaintzen die. Proiektu honen helburua da argazki txiki bat eskaintzea, eta aldi berean prozesu hau bizi direnei ikusgarritasuna ematia. Horregaitik sortu dugu dokumental hau, Iratxe Etxenike, Agustin Erkizia eta Bego Bezgaren laguntzarekin gaur gure artean dagozenak. Eskerrik asko zuen ahotsak gurekin partekatzeagatik eta bene-benetan espero dugu lagungarri eta baliogarri izatea pertsonentzat. Mila esker. Bizitza berri bati hasteko aukera dagoela, ez dela erresa, ez dugu ukatuko, baina posible dela. Yo le tengo como un amigo invisible. O sea, yo es como cuando tienen los niños el amigo invisible al que le hablan. Pues bueno, yo con Marcos tengo conversaciones permanentes. Saiatu bergailaz, gorde, nola baitere gordetzen ez, txoko bat zeinetan, eroritzapen positiboak hor dauden ez. Agustin Erkizia moduan, Josebarena gertatu aurretik da Josebarena gertatu ondoren, nik uste bi persona ezberdin direla. Y que hay salida. O sea, que se puede aprender a instalar a nuestros seres queridos en el fondo más interno y más inmenso de nuestro corazón y de nuestras vidas y que podemos seguir viviendo teniéndolos ahí, pero con agradecimiento, no con amargura, ¿no? Lortu nahi duguna. Iluntasunetik argitasunera. Eta bide hori elkarrekin eginez errazagoa izan daiteke. Eskerrik asko. Zure marka du enpresa landare bat balitz, nola zainduko zenuke? Aizu, barkatu, nola dago zuen landarearen zaindua? Da, mila gauza frogatu dituela eta ez du zer funtzionatzen? Bueno, ez da gauza saia, baina, has gaitezken hasieratik. Izenik baldu zurea. Nola izena, landare batentzat? Bai, garrantzitsua da. Landare bakoitzak bere izaera eta behar izanak ditu. Tira, ura eta guzki pizka batekin nahiko ez da, dinot, astemen ureztatuz... Astean behin, egunero ureztatu behar duzu zure landarea. Egunero, zure landarea, ez du eguzki gehiago behar. Ez daukadala denborarik, saranez gainezkan nagoela ja. Lasai. Entzun, ez dizu denbora gehiagik enduko, 3 gauzatxo baino ez dira. Entzun, lehenengo landarea humanizatu behar duzu, lehen esan dugu moduan. Izen bat jarri, ez dakit, nik... Ramon, adibidez? Gero, argazkiak atera, eta belar txar horiek igual kendu, ezta? Gero, polinizazioa oso garrantzitsua. Bueno, erleen atxikipen tasa oso garrantzitsua da. Interesatzen zaizu, erleak bertan, alik eta denbora gehien bertan gelditzea. Eta nola ez, beste landare batzuekin, komunitate bat sortu dezakezu. Bale, ostras, aritu zarela, inork ez sekula inargia azaldu. Ez kezkatu, emaiozu 3-4 aste eta ikusiko duzu nola hasten doan. Hortaz, hau da, zure markak dituen beharretara egokitzen bazara, eta hau da, zure markak dituen beharretara egokitzen ez bazara. Orain ikusi duzuen bezala, hainbat edo marka eta enpresa batek izan dezakeen ikasketa prozesua islatu dugu sketch baten modura, eta noski sare sozialetara bideratuta. Eta testuingurura eramanez, Reaper Science, Irungo komunikazio agentziak laguntza behar zuen Instagrameko edukia sortzeko. Eta behar honi erantzunez guk 6 bideo sortu ditugu. Horietako 4 izan dira Reels moduan, eta gainontzeko, beste 2 izan dira tendentzia dauden karrusel modukoak. Eta horrez gain guk ere 14 ideien proposamenak egin dizkegu etorkizunean erabili nahi izan ez gero.
Bestalde, orain berriro esketxeko kontzeptua berrartuz, hainbat puntu nabarmendu nahi ditu. Lehenik eta behin, enpresa humanizatu behar dugu. Landarekin egin dugun moduan izenak jarriz, sare sozialetan, enpresen aurpegiak, goraberak partekatu eta nola ez, emozioak sortu behar dira. Ondoren, atxikimenta nabarmendu behar dugu, hau da, ez laikak, ez komentarioak edo iruzkinak, baizik eta helburua izango litzateke ikusleak ahalik eta denbora gehien gure edukietan mantentzea, ikusi dugun erleekin eta polinizazioekin bezala, ez da. Eta horretarako juk edo amu indartsu bat sortu beharko genuke, adibidez, lore handi eta polit batekin bezala, ez da. Eta bestalde, ikuslearekin konektatzea ezinbestekoa izango litzateke. Landaren kasuan, besteak ondo daudenean, haiekin interaktuatu beharko genuke. Eta ulertzeko iruzkinak erantzunez, edo eta call to action bezalako esaldiak erabiliz, hau da, ekintzara bideratzen duten esaldiak erabiliz, lortu daiteke. Jarraian, ekoiztu dugunare laburpen txiki bat erakutsiko dizuegu. Así es como pasamos de esto a esto. No me jodas, con el tiempo que me ha costado filtrar y editar las fotos. 5 accesorios baratos de iluminación, parte 1. Nada, como ves hay un montón de clips y como tiene que ir todo montado al ritmo de la música, pues... Eta ikusitakoa, zuk nola loreztatuko zenuke zure marka. Eskerrik asko. Bueno, a ver, no jarri dezakegu kartela, promozioa egiteko da. Horreko bat dago, hor kartela. Vale, a ver. Horripiniko dugu. Gelditzen direz, bale. Handik edo, handik. Zertan zabiltzate? Kartelak ipintzen gabiz. Zer da hori training camp? Training campa hori Koiote Santurtzik antolatzen dagoen entrenamendu bat, futbol amerikara probeatzeko. Futbol amerikarra hemen Euskadin, hori ez da jokatzen estatu batuetan. Bueno, a ver, Koiote Santurtzi 20 urte darama hemen futbol amerikarra praktikatzen. Eta zuek zarete jokalariak, ez da? Ez. Gu komunikazioko graduko ikasle batzuk gara eta komunikazio plan bat egin dugu. Koiote zentzat. Bai, noski, zarete oso txikiak eta argalak jokatzeko. Bueno, a ver. Taldean ez dira denak oso handiak, ez oso indartsuak, zuetan ni bezalako jokalariak dauz. Eta egin duzue, ez nekin, egin duzue komunikazio plan bat, egin duzue beraientzat? Bideoak, argazkiak, kartelak, hau egin dugu kirola Euskadin edatzeko helburuagaz. Bai, eta daukazu hemen zeo zer guzteko? Bai, bideo bat erakutsiko txugu. Bai. Barigarria da kirola, oso askarra eta taktikoa. Bai, esan bezala oso askarra da, azkenan jokatzen da, paseak egiten eta korrika egiten. Baina, garrantzitsuena estrategia da. Ea nola kokatzen diren posizionamenduan jokalariak eta puntuatzeko. Oso interesgarria da, eta egin dituzuela ez da kartelak ere bai? Bai, kartelak, erakutsiko txuguz kartelak. Egutzi, bai. Lehena, playoff, zoragarria da, hau. Bai, izan ere aurten 6 urte egin dituzte playoffera ez zuetela zailkaten, da aurten zailkatu dira, da kartel hori egin dugu. Da alboka be playoffeko game deia da. Eta hemen,
Hau kokatu duzuen kartel berdina. Kartel hori guk egin genuen, Trinity kanpotarako, bai. 7an, 14an eta 21an. Etorri, Bai, eta hau azkena, zer da? Bueno, hau azkena da ekainaren 22an dagoela bat triangular bat futbol flagekoa Santurtziko Jotez, Torrelavega, Berserkers eta Donostiko Txipilloren aurka. Futbol flag, zer da hori? Hori kontaktu gabeko futbol amerikarra da. Eta nola jokatzen da? Ba, bideo bat bera ere? Denetari deko, bai. Ikusi. Bueno, ikusi duzunez, beste modu bat da, azkenan plakaje bariko futbol amerikarra da, non, bueno, azkenean aurkariak plakajean barik plakajea simulatzeko edo alboan banderia batzuk dituzuz, da, bueno, banderia hartzeko edo, plakajea simulatzeko kendu behar diezu. Azteko eta kirolaren oinarriak ezagutzeko ideia interesgarria iruditzen zait. Bai, justo hori da, koiote zerin dutxagun proposamenetako bat, futbol flagari garrantzia motie, ze gainera Los Angelesko Olimpiar jokoetan egongo dan kiroletako bat da, eta indarrantu bat dau. Eta edonor joan alda? Bai, etorri, zer. Bihar ikusi dugu elkar. A ber, baloia, frogatzen. Kontuz. Ni bezala, zuek ere, gonbidatuta zaudete. Eskerrik asko. Eskerrik asko, ekitagatik. Vamos a por esto. A ver. Vale. Venga, Ane. Gaur ondo. Vale. Bueno, kaixo guztioi, ostiralero bezala gaurkoan ere beste errezeta batekin nator, oraingo honetan tortilla patata bat egingo dut. Eta egia da, tortilla patatak ez duela misterio edo teknika handirik, baina esan dezake... benetan, erritmo horrekin ikusliak lo hartuko daue. 2025 gaz, azkar hau, dinamiko hauin. Vale. Orduan... Eta arropa hori? Amantal bat edo jantzi, ez? Entretenimendua nahi badozu, holan ezin da. Laguntza por bat bidalikotzut. Venga, Garzi, guazan. Garzi. Venga, Karin. Baina... Vale. Vale. Hola? Vale, eskerrik asko. Vale, prest. Vale, harinago, tan... Vale. Bueno, kaixo, oraingoan ostiral honetan beste errezeta batekin nator, tortilla patata. Guztia hemen dugunean, nik 4 patata erabiliko ditut, eta 2 erdi arrautza erabiliko dut. Horretarako, zuek zuen etxetan kontuan izan zenbat zareten, eta horren arabera gehiago, gutxiago, eta zuek kalkulatu horren arabera zenbat errezeta... Kamera horizontalian, vertikalian grabau. Garazi, zuzantzun kamerari buelta eman bertzea. Hala, vertikala. Venga. Hala, buelta. Vale. Markatu, Vale. Perfecto, eskerrik asko. Vale, orain esan beharra dut, niretzat tipulari gabeko tortilla bat ez dela tortilla bat. Beraz, niretzat tipula beharrezkoa da, bai edo bai. Zuek ez dakite zerren aldekoak zarete, baina niretzat tipula beharrezkoa da, bai edo bai. Orduan, guztia
Segundoak. Garazi, falta dira subtituloak. Azpitituloak, eske honek funtzionatzen dute, importantea da. Azpitituloak, jarri. Bueno, vale. Bueno, ez epaitu, baina... Euskera batuan baino, in euskalkixan, jenteak gertutasuna gure dau. Ostra, hori bai, vale. Bueno, oain bai, ez epaitxu, baina esan beharra dakat, nik tresna bat erabilia berdetela bai edo bai, neharrik ez etxeko kipoliakin. Eta justo hemen dakat tresna hori, bai, beidau. Ostra, hola bai, elegante. Hemen beidau kipulia, nik esango izuet, nik etxetena dela, hartu patatak eta fin moztutzen dut, kutsilluakin. Eta gero, arrautzak hartu, eta hemen naztatzen dut, baina naztatzen dut kutsara batekin. Eta hola, goxu ertetzen da, seguru. Probau eta ikusiko dizu zela ertetzen da. Baina, bale, igual, zehoz ez? Bai, musika igual. Musika? Hartzen dugu musika. Bale. Bai, musika eta hola ja, bukaera, Bale. Ba, listo, dana prest dakaunian, patatak, arrautzak eta dana, oain bai prest goz tortilla prestatu eta guztia aurrera eramateko, ez da? Oso ondo, eskerrik asko! Hurrengo arte! Altza. Ba ikusi dozuen pauso danak jarraitzu behar izan daue saio hau sortzeko. Bi gazte ezagutzen ez dauien mundu baten murgilduta. Ikusliok, heldu da momentua, jar zaitxez eroso. Zuekin, Ganora Barik. Probekin hasi aurretik, goazen ikustera gure parte hartzaileek zer dakiten arrainei buruz. A ber, hau zer dugu? Izokina. Ez, legatza. Txitxarro. Txitxarroa. Oso. Hau? Gaio. Hori. Hauek? Kokotxak. Hauek seguru bai? Manbak ez. Lamazkinoak. Legatzan undegu? Legatzaztie... Hori die legatzan lomo. Prest lanian azteko? Bai. Egon beharko, bai. Venga, animo. Eldu hemen. Martxabal. Eskatu kerra egin dezu, Horrela ez ez? Ez da pentsatu ere gara. Ba, super gogorra. Intestinoak eta guzti hori pizkal gogorra. Hori da, holaxe? Momentu baten hola nimina. Bai, nola den, berda? Nagore hau errazago, zuritukatu zaizu, zati erraza. Izokinakin ondo ibili die. Hemen? Bueno, batzuk beste batzuk baino beto. Barkatu. Ea antxoekin zelan. Ba, bueno, hau izan da ikusi dezuena, gazteak entretenimendua eta euskera biltzen dituen saioa, eta guztia egin dugu Goienarekin batera, elkarlanean. Bai, telebista tradizionala atenta batera guztia eta gaztean ere mutera urbildu gara. Zaretera, TikTok eta Instagramera. Bai, gure helburu argia izan da, gazteak eta gu gazteok eta gazteontzat egitea. Eta hau guztion hitza kontuan hartuta egin dugu. Aizu, baina orduan gazteek zer behar dute? Euskarazkoak, euskal edukia bultzatzen jarraitzeko. Eta ez da formatu kontua soilik, izan ere gazteak islatzen dituzten edukiei ere lekua eman martzaile. Horregatik sinisten dugu proiektuan. Bai, sinisten dugu proiektuan. Izan ere ez gara ikusle hutsak. Ez, gu gara etorkizuneko sortzaileak. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Desiatzen egin jartzeko, egun osoak jeberiakin lanian. Berdin. Nionaz goizetik liburutegian, eskeztot ikasi ezin zaonaz. Bueno, zuegon nazan nioen txikusiko pelikula bat. Igual, komedia romantiko bat elako zoz. Bale, baina, a ber, ze ikusten dugu, beti ikusten dugulako berdina. Zer nao, ja... Kandara enten doz beti pelikula honak orduan, ikustu gorzo, zeto jazta. Bueno, nahi zuzose ikusi beharko bai, ez? Venga, ez ez dagoen. Telebiztan gaur. Gris, klasiko bat. Favorez. Musikala ez. Ez? Musikala ez. Joder, bueno. Bueno, amaitzen da, así que a ver, zer dagoen. Titanic. A ber, eskala pizkat... Luzea, oso aspergarria... Tio, inoiz ez diazuela batzen ikusten. Hori ez da egia. A ber, zer dagoen. Crepúsculo. Nire koña. Bai? Beste heterosexual batzuk eta gainera hauek lotxamaten dauriela. Baina da barregarria. Ez nik alde bengo. Nire koña. A ber, rengoa zer dagoen. Eman aukera bat. Beti esate dut zuet.
Bikotea polita da, historia polita da, mesedez, tio. Eske da oso motela, oso Niri bikotea motela. baina- Horregatik dinozu edala. Bai, bueno. Vamos. Pretty woman, Bai, ikusten dugu hau. favorez, gaina super guapa do hemen, tio. Bai, Mesedez, ikusten dugu hau. Ondo hainez. Ez bau beste zer? Joe, bueno. Yo creo que lo que no se representa, por así decirlo, lo que no se visibiliza, no existe. Lo que enseña, apoya, y lo que apoya, sirve. Ume nintzela, gazte nintzela, ikusi izan banitu historia batzuk, ikusi izan banitu orain ezagutza ditudan pelikula batzuk, telebizio batzuk, ziurrenik askoz lehenago iritsiko nintzatekeela orain nagoen puntu honetara. Maitasun heterosexuala, familia eredu normatiboa, mundu baten promesa, baina promesa hori ez da guztiontzako. Ez gaituzte ikusten, ez gaituzte entzuten eta ez gaituzte sentitzen. Haur ginenean gure buruak panten ikustea ez ohikoa, eta ikusten ginenean sufrimenduan, heriotzan edo lotzan geuden murgilduta. Pantaila bat izpilu bat da askorentzat, baina beste askorentzat horma bat. Ez gaituzte ikusten. Eta ez bai gaituzte ikusten, ez gaituzte kontatzen, existitzen algara. Horregatik dokumental bat egin dugu. Anitzak elkartearekin batera, LGTBQ+ kolektiboaren errepresentazioa aztertu dugu. Horrek eragina duelako gure bizitzetan, harremanetan eta gure autoirudian. Errepresentazioak ez dira historiak bakarrik. Erreferenteak, arnasa eta bizirauteko tresnak dira. Gainera, ikusgaitasunak gure identitatea askatasunez bizitzeko lehen pausoa da. Gure dokumentalak ahotsa jasotzen ditu, testigantzak, minak eta aldarriak. Eta batez ere aldaketa nahi bat. Kolektiboaren errealitatea kontatzeko aukera. Pantailan agertzen ez dena, askotan gizartean, ez da existitzen. Horregatik, gure dokumentalarekin zerbait adierazi nahi dugu. Itzaletan egon diren pertsonak argitara ekarri nahi ditugu. Eta isilarazitako istorioak entzunarazi nahi ditugu. Horregatik, orain zuek zati bat ikusi eta entzuteko ekarri dizuegu. Bueno, lo que les estaba diciendo, que cuesta mucho ser auténtica, señora. Y en estas cosas no hay que ser rácana, porque una es más auténtica, cuanto más se parece a lo que ha soñado de sí misma. Aquí estamos, los y las que sufrimos aquello, y tenemos memoria histórica. No vais a pasar. Beraz, ez bagaituzte ikusten, ez bagaituzte kontatzen, existitzen algara? Beti da nik egon gara hemen, baina itzaletan auki gaituzte. Eskerrik asko.
Tu, ja bale ez, gaboro berdin. Osa, ez dit lo egiten usten. Hau normala iruditzen zaizue. Ni lo egin nahian eta bera, nire espazioa kentzen, gainean jartzen, nire manta kentzen. Osa, parazitu bat bezalakoa da. Ez dit lo egiten uste eta dena inbaitzen dit, ezke, inbaitza ere utza da. Inori ez zaio gustatzen ez, egoera hauek bizitzea. Guk sortutako harmonia, hainbeste maite dugun espazio pertsonal hori, beste pertsona batek baimenik gabe kentzea. Badakizu ezer, hori gertatzen da hain zuzen ere espezie exotiko inbaditzailekin. Baimenik gabe beste landare batzuen habitatak okupatzen dituztelako. Segurenik, noizbait landare honekin topa egin dezuela. Autopistetan, kostaldeetan, eta segurazki askori erakargarria edo polita iruditu zaizuela. Baina agian ez dakizuenez, Kortaderia Seioana, Panpalezka izenez ere ezaguna den landare hau, espezie exotiko inbaditzailea dela. Baina kalteak ez dira ingurumenean mugatzen. Gure ostasunan ere ondoriak sortzen dituztelako. Adibidez, arnasa alergien garaia luzatu egiten ditu. Eta naiz eta honi buruz berrigutzi batzuk zabaldu diren hedabideetan, ez da behar besteko informazioa zabaldu hauen kalte buruzko informazioa jasotzeko. Beraz, Galizia Mental erakundearekin batera, Kortaderia Seioana landareari buruzko bideo informatzaile eta sentsibilizatzaile bat sortu dugu. Esta planta está fuera de control y no te lo están contando. Suena como un simple problema natural hasta que afecta a tu salud. Bideo informatibo honen sorrera garrantzitsua izan da, oraindik Kortaderia Seioanak sortzen dituen kaltei buruzko kontzientzia ez delako nahikoa. Horregatik, bideo hau Kantauriar Isurialdeko eskola, hitzaldi zein sare sozialetan partekatzeaz gain, Frantzia zein Portugaleko zonalde ezberdinetan ere bidaliko da. Bertan, landare honen kalteak ere sufritzen direlako. Beraz, orain gu gara alarma piztu dezakegunak. Ez dezagun utzi gure alarma. Ez ezagun utzi gure manta kentzen. Izan ere, manta horrekin beti estaltzen bada, azkenean hotzituta esnatuko gara guztiok. Eskerrik asko. Zer da artelan bat? Kuadro bat? Eskultura bat? Ala ikusi eta bizi daitekeen esperientzia bat. Emagun, Picasso margotutako Gernika kuadroa. Xehetasunez beteta dago. Eta kuadro osoa simbologiaz ere. Historia bat daramatzean. Xehetasun bakoitzak zerbait transmititu du. Eta horrela Picasso kuadrosoarekin zerbait transmititea lortu du. Horregatik ez da bakarren margolan bat ikusten duguna. Esperientzia eta ikus daitekeen esperientzia bat baizik. Eta hortik abiatu ginen gu ere. Picassok kaosa margotu zuen. Gu, aldiz, elkarguneak marraztu ditugu. Picassok hori egin nahi zuen irudien bitartez. Gu, berriz, hitzez haratago dijoan espazio bat sortu nahi izan dugu. Gernikaren moduan, gure ekitaldiak ere zerbait piztu behar zuen. Horregatik, hurrengo galdera hartu genuen gure abiapuntu. Nola bihur dezakegu ekitaldi bat esperientzia?
Gure helburua ez zen egitarau bat egitea, ez da testuinguru bat planteatzea ere. Bizipen bat diseinatu nahi genuen. Sentitzeko, konektatzeko eta gogoratzeko modukoa. Hortik sortu zen komunikazio mokaduen azken edizioa. Arteak badaki nola sartu bihotzera. Eta guk ere komunikazioaren bidez bide berdina jarraitu nahi izan dugu. Hortik aurrera gure artelana diseinatzen hasi ginen. Esperientzia horri pintzelkak ematen hasi genizkion. Formatua, giroa, gonbidapena, pertsonak, koloreak. Hala ere, Picassok ez zuen Gernika edozein modutara koloreztatu. Ez zituen irudiak edozein modutara jarri. Lehenik eta behin testuinguruari eman zion garrantzia. Zer kontatu nahi zuen? Nola? Zertarako? Gu ere oinarri beretik hasi ginen. Zer behar du Arteman komunikazio agentziak? Nola konektatzen dugu Artemaneko bide lagunekin? Zer sentiarazi nahi diegu bide lagunei esperientzia honetan? Komunikazioa esperientzia bihurtzea zen erronka. Eta komunikazioik Coffee Break izenekoa da. Baina ez da kafe atxeden aldi bat bakarrik. Ez da galdutako denbora une bat. Lotura bat da. Artemanek bere bide lagunei begira sortu den espazioa, non emozioak eta elkarrizketak biltzen diren. Coffee Break ekitaldia komunikazio jardunaldi batetik haratago doan proposamena da. Ez da atxeden edo break arrunt bat, baizik eta esperientzia oso bat. Bai, formatu informala du, baina edukiz beterikoa eta modu estrategikoan pentsatuta dagoena. Esperientzia honetan, Artemaneko bidelagunak etxera, bulegora gonbidatu ditugu eta ikusi izatetik partaide izatera bilakatuko dira, hau da, eguneko protagonistak. Azken batean, aurretik ikusitako Picassoren obra eta Coffee Break ekitaldia ez dira indezberdinak. Ez dira bakarrik paretan zintzilikatzen diren obrak edo eta egutegian gehitzen duzun beste ekitaldi arrunt bat. Komunikazioa esperientzia bihurtzen den gunea da. Eta zer aurkitu dezakegu ekitaldian? Harreman estuak sortzeko aukera, networking dinamizatua, azken finean egunerokotasunean pasilloetan lankideekin izaten dituzun elkarrizketak. Eta hori guztia, barista batek prestatutako kafe baten bueltan, mokadu gozoen artean eta beste hainbat bitxikeriren artean. Coffee Break. Esperientzia bat. Zentzumenei. Eskerrik asko. Egun hon ikusentzuleak eta arratsaldeon Areitiotik gaurkoan beste partida bat jokatuko da. Zelaiaren kanpoan jokatzen dena, baina dena alda dezakena Irati, egun hon. Hala darat, gaur aurkezten dena ez da proiektu soil bat, Eibarren etorkizuna da. Etxe, zelai eta aro berri bat. Gaur kontatzea baino gehiago klubarentzat erraldoia den urrats hau biziko dugu. Hala da, hemen dena prest daukagu. Gure lankidea izea Areitioko Zeleibarrenean dagoela esango nuke. Kaixo izea, entzuten diguzu? Kaixo bai, protagonistak ja atera dira zelaira, jendea irrikitan dago partida hasteko, lehenengo momentutik egon dira animatzen, eta besterik ez falta dira segundo batzuk ja hau hasteko. Txistuarekin batera, ongi etorri Eibarren Kirol hiri berriaren aurkezpenera. Kirol hiri berri bat, Eibarrentzat neurrira egindako espazio bat, Irati. Hala da, iraganaren, orainaren eta etorkizunaren arteko topagune bat. Entrenatzeko, hazteko eta futbolaz haratagoan zerbaiten parte sentitzeko diseinatua. Eta bizitzen ari dena kontatzeko, Aizearekin konektatuko berriz ere. Kaixo, Aizea? Kaixo bai, eskerrik asko. Hauek ez dira instalazio batzuk soilik. Instalazio hauek simbolo bat dira. Zerena, esfortzuaren, parte hartzearen eta Barkatu Aizea, baina emedatoz. Atera hurbildu dira, kontuz eta gola! Gol! Eibarrek gola sartu du! Klubaren historiarekin, arrobiarekin eta jendearekin lotzen duen ikusen entzunezko pieza. Ez da promozio hutsa, parte hartzea da. Parkau Irati, baina epaiari zerbait esaten ari diote pinganillotik, ez dakit zer gertatu den jokaldian, barrera jungo da epailea. Ez dakit, nik pentsatzen dut gola izan dela, ez dakit zuek zer ikusi duzuen. Ez, hemendik ez.
Ez dakit, jartzen diguten errepikapena, igual irudiak bilatzen ari dituzte, oin, bale. Gure izaera sutan jaio da. Kolpe bakoitzarekin. Txinparta bakoitzarekin. Gure historia, gure esentzia da. Garrantzitsua da nondik gatozen jakitea, nora goazen jakiteko. Eta Eibarren argi daukagu. Ahaleginetik, sakrifiziotik eta iraunkortasunetik gatoz. Ilusiotik, pozetik eta batasunetik. Ikusi dituzu gure sustraiak. Zenbat azteko gai garen jakin nahi duzu? Eibarrek kirol hiri berria aurkeztu du. Beste pauso bat gure historia. Armaginen bihotza ilusioz betetzen jarraitzeko. Elkarrekin hazten jarraitzeko. Historia egiten jarraitzeko. Argi geratu da, jokaldia golean amaitu dela Irati. Eta ze gola. Bai, gol honek unkitu egiten du. Etorkizunaren urrats sendo bat da. Zuek irudikatzeko pizkat zelako garrantzia duen gol honek. Azken minutuko gola moduko zerbait izango zen, baina ariman askoz politagoa dena. Eta gainera ikusi dugu futbola ez dela taktika hutsa. Nortasuna da, identitate da, eta hori hemen entrenatzen da. Eta nortasun hori laguntzeko helburarekin, eduki kanpaina bat landu da. Inaugurazioaren aurretik eta ondoren garatzeko. Eta ezin dugu ahaztu, une honen garrantzia komunitate osoarekin zabaltzea dela. Edukien bitartez, proiektuaren historiak eta balioak zabaldu nahi dira, ez darat? Hori da. Hau Areitioren benetako garaipena da, guztiok horren parte izatea. Lehen taldetik hasita arrobiraino. Beraz aizea, gol honen ostean nola dugu giroa behan? Giro oso polita daukagu ointze bertan, zelaian, ikusten da eta sentitzen da zerbait handia datorrela, ez da? Eta bueno, ja amaitu da partidua. Bai. Entzun dugu, amaitu da partidua, eta gaur ikusi duguna ez da ohiko partida bat izan. Baina bai, Eibarrentzat etorkizunako jokaldi garrantzitsu bat. Klub txiki bat, oinak lurrean izan da, hasi dena. Eta ekarri duen esfortzuarekin, pareko den kirol hiri berri bat aurkezten duena. Ez da azpiegituraren kontua bakarrik, etorkizunarekiko, arrobiarekiko, eta beti bezala urratsez urrats lan egiteko apustua da. Beraz, zorionak Eibarri aro berri honengatik, beti ikasita, baina ideiak argi izan da. Bueno, hemendik ja protagonistak hasi dira aldageletara sartzen, eta jendea animatzen jarraitzen du oraindik, festa bat da hau, eta besterik ez, niri ez zait ezer gehiago geratzen. Eskerrik asko Aizea, eskerrik asko Irati, eta nola ez, eskerrik asko pantailaren beste aldean zaudeten guztiei. Hurrengo partidan ikusiko gara elkar, mila esker. Zer du itsasoa gizakiaren beste erakartzeko? Eki, 16 urte dituen ondarrutar gaztea, bizitzan zehar zer egin ez dakiela dabil. Arrantzale familia izan du. Bizimodu gogorra dela esan diote. Baina herriari ekartzen diona ikusirik, harrotasun handiarekin begiratzen dio. Itsasoari galdezka dio, ea bere arbasoak zer aurkitzen zuten Ortzimugaren magalean. Zergatik ez zuen banaiko aitaren pausua jarraitu. Bere aita kofradian dago, ulertezina egiten zaion egoera da aitarena. Urteko kupa berriro ere mugatu diote, eta ez dio azalpenik aurkitzen eginiko araudi aldaketei. Ekik aitari itsasoan bizitza nolakoa den galdetzen dio. Aitak dio, nahiz eta bizitza asko hobetu den, etxemina dela etxerik handiena, familia eta lagunak urrun izatea.
Hala ere, bizimodu gogorra aitonak bizi izan zuela dio, berari galdetzera animatuz. Hogei urtekin alde egiten gurasoekin ez ongi, bizi naia baina lotura, burua oraindik duzu argi. Marinela izan nahi eta ametsori beti buruan, buruan bakarrikan bagalitz baitere bihotz barrua. Ekiren aitona ere arrantzale izan zen. Aitonak beste aukerarik ez izan da ere harro egin zuen lan itsasoan. Portua, herriaren anima, nortasuna eta ogibidea bilakatuz. Semeari ez zion itsasoko bizitza gomendatu. Hala ere, bere bidea jarraitu zuen. Aitonarekin hitz egin ondoren, Ekik garbi dauka. Itsasoa izango da bere etorkizuna. Eki aitaren gana itzultzen da. Aitaren pausua jarraitu nahi ditu. Ekiren aukera da. Ekiren bizimodua. Lehen da bizi ordea, prestakuntza bat behar du. Horretarako, ikasketak eta beharrezko titulazioak egin beharko ditu. Baita praktikak ere. Badaki, betidanik gustatu izan zaiola itsasoa. Beraz, lanpostua proposa izango da berarentzat. Badirudi, familiako enpresak beste belaunaldi bat iraungo duela. Batzuetan, itzalen bidez erakusten da eskutuan dagoena. Argi falta den lekuetan, isiltasunak hitz egiten du. Belaunaldien arteko transmisioa ez da beti ikusgai, baina hor egoten jarraitzen du. Itzalpean, norbaitek berriz argiztatu esperoan. Arrantza sektorea Euskal Herriaren nortasun eta parte ekonomiko garrantzitsua izan da. Apurka-apurka, itzalpean gelditu dena. Beraz, denok batera aurki ezagun erantzuna. Nor jasoko ditu biharko amuak. Antiguako ama, Ondarroako arrantza eskolak, arrantzalentzako hezkuntza egokia bermatuko du. Bestalde, sortutako dokumentalak gizarteari arrantza arloa mahaigaineratuko dio. Berriro ere, gure herriaren parte izan dadin. Eskerrik asko. Nibela aukeuna ez, kolore guztitako aurkezpenak eta asko gau ikasteko datorren urtean listoia superatzeko gai izategean. Nori da, lehenengo txanda eta gero, bigarren nahi emango diogu paso, hau izango da dualian neondian ikaslenak, jakin neondiala enpresetan urte eta erdi lanian, unibertsitatea eta enpresa uztartuz, eta gokingo ditue aurkezpen motxagoak, 3 minutukoak izango dira, eta jakin bakarkain dituela baitare aurkezpen honen enprestakuntzak lana indu emezela. Nik usta ber, nivela mantentzean edo. Hore. Bueno, ni seguro nau hemen gelan garen guztik noiz behiten indeula puzle bat gure bizintzar, ezta? Zuek ingo zenuten eta zuek seguro baietz. Ta bakigu puzle batitek zer eskatzen digun. Azken fien puzle bat iten prozedimendu erresa da. Denbora eskaini beharra zaio progresui eta, piezak desordenota eta kaos baten aurkitzen dien pieza guztiri, haien lekue aurkitu beharra zaie, azkeneko emaitza osatzeko.
Eta, honek zerikusia handi dauke, enpresa baten irudi korporatiboa eta narratiba berritzen ditugunen. Eta hori intzon JMak, rebranding bat intzon. Bere irudi korporatiboa eta narratiba salmenta berri sortu zituen. Baina ez dakit zuek, baina puzzle honek ez dauka itxura hona, da? Nik uste guen di pixat kaosan aurkitzen diela, zike, pixat antola bingo dugu puzzle hau. Eta, pixat azalduko izuet, rebranding baten irudi korporatibo aldaketa baten prozedimendu ez zein den. Normalea, lehenengo, merkatu analisi bat egiten da. Kasu honetan, JM-an, egoera merkatun, ze posizionamendu daun bere kompetentzikin konparauta, eta bar. Hau izango litzeke, lehenengo pausua. Bigarrenik, narratiba. Ze historio eta ze mezu nahi dion helarazi JM-ak merkatui eta bere bezero potentziali. Hirugarrenik, errekurtso grafiko sortuko lieke. Kasu honetan, logotipoa, eslogana, tipografia berrie, kolore paleta berrie, eta holako errekurtsok. Eta azkenik, holako prozedimendu baten komunikazio plan eraginkor bat egiten da. Zertako? Aldez aurretik indan lan guztie, langile eta erakundeko partaiei komunikatzeko eta helburue esplikatzeko. Jendea, aldaketan barne sentitu dadila. JM-an kasun, hau intzon, eta ez zan oso eraginkorra izan emaitza. Zer falta zitzaion, puzzlea osatzeko. Eta hori da nik indioten ekarpena enpresai. Gida bat sortu dut, nun hemengo eduki guztie jasotzen don, eta esplikatzen duen langile bakoitzai, ze eduki eta ze momentutan erabili barra daun. Pixat, jendek barnera dudezan, rebranding honen helburue. Eta era honeta, puzzle osatuko litzeke azken emaitza lortuta. Azken pinen garrantzitsua da langilek barne sentitzea aldaketa hortan, eta ondo komunikatzea, eta eduki guztiek jasota edukitzea, haien erabilera zuzen bat iteko. JMA, Open in the Future. Eskerrik asko. Kaixo guztioi. Imaginatu duela 15 urteko kazetaritza. Eduki bilerak, telefono deiak, tekla 8 zenak, maketazioak, portada aukeraketak. Lan hori guztia, hurrengo egunean, herritarrei egunkari bat emateko, paperean. Lan hori errazteko edo bideratzeko entitateek prentsaretua zuten. Haien komunikazioak komunikabideei helarazteko. Egin orain aurrera beste 5 urte. 2015, prentsa digitalaren garaia. Hor, uztartu egiten dira paperezko egunkaria eta egunkari digitala. Eta erritmoa azkartu egiten da. Herritarrak gaur jaso nahi du gaurko informazioa. Zein da egunkari digital bateko portada? Zein da egunkari digital bateko kontraportada? Lan hori errazteko edo bideratzeko ere, enpresek haien prentsa aretoa zuten. Haien komunikazioak komunikabidei helarazteko. Formatu horretan baita ere. Eta etorri orain gaur egunera, saren sozialen garaira, ezta? 2025ean, sare sozialek aukera ematen diote herritar guztiei komunikabide izateko. Zein da komunikabide gaur egun? Zein da kazetari? Erritmoa hainbeste azkartu da, errealitatearekin egin duela topo. Eta zuzenekoak, storiak, postak, mezuak, algoritmoak, datuak, adimen artifiziala,
estimuluak, kontsumoa, informazio saltza guzti horren artean, kazetaritza errazteko edo bideratzeko ere, entitateek prentsa aretoa dute, haien komunikazioak komunikabide helarazteko. Zein da orduan arazoa? Laboral Kutxaren prentsa aretoak 10 urte baino gehiago daramatzala eguneratu gabe. Eta hortaz, nahi eta ez, eraginkorragoa izan daitekeela. Nola? Gidaliburu bat sortu dugu, hori azaltzeko. Zeintzuk izan behar diren Laboral Kutxaren prentsa areto digitala berritzeko ezaugarriak. Multimedia edukiak, beharrezko komunikazio gehiago, navigazioa eta diseinua zaintzea, orrialdeen optimizazioa, hedabideen dinamikei egokitzea, erabiltzaileei gerturatzea, konfiantza eta erreputazioa lantzea, diskurtsoaren koherentzia mantentzea, eta azken finean prentsa areto baten aukerak eta mugak. Zergatik noski, prentsa aretoak ere bere mugak baditu. Baina aldaketak dakartzate, eta aldaketak eskatzen dituzte. Eta eraginkorra den komunikazio bat, eraginkorra jarraitzen izateko, egokitzeko gaitasuna izan behar du, ingurura egokitzeko gaitasuna. Eskerrik asko. Egan egitea erraldoien kontua dela pentsatzen nuen. Halako ametsak ez daudela nire esku. Ezinezkoa dela zarataren erdian ahotsa altzatzea. Etziturik gelditu egin nintzen. Zarata isildu, nire ahotsa entzun. Halako batean, lagun bat agertu zen. Ez zidan askorik esaten, baina nire ondoan zegoen. Ez izkidan egoak eman, banituela gogorarazi baizik. Ez ninduen bultzatu, haizean nondik zetorren erakutsi baizik. Orain, igaka nabil. Ez inorka iriratu nahuelako. Norabidean nire baitan aurkitzen ikasi dudalako baizik. Askotan, agentzietako bezeroak horrela sentitzen dira. Txiki, ahul. Zarataz eta informazio betetako munduan, itota. Euren kabuz komunikatzea, edukia sortzea, ezinezkoa ikusten dute. Eta batzuetan, arrazoi dute, ezinezkoa da. Ezinezkoa da laguntza gabe. Ezinezkoa da norbaitek norabidea erakutsi gabe. Ezinezkoa da bakarrik badoaz. Horregatik, agentzia batek, bezeroaren ordez egan egin beharrean, egoak nola erabili erakutsi behar dio. Eta hori da, Sorlan Komunikazio Agentziak egin duena. Bezeroaren norabidea aztertuz, beraien kabuz egan egin ahal izateko tutorialak eskainiz. Autonomia komunikatiboa landuz eta bide lagun bihurtuz. Eskerrik asko. Egunon guztioi. Komunikazioaren arloan, egia da, sormenak zientziarekin baduela zerikusia. Eta esango nuke, sormena zientzia bat dela, ez? Azken finean, esperimentatzeko askatasun hori ematen digu. Eta segara kimikan adituak izan behar jakitzeko, esperimentu batean, erreakzioa sortzeko, bi elementu behar ditugula, ez? Alde batetik, produktua eta beste aldetik, erreaktiboak. Produktua badaukagu. Azetaka. 37 urtez, tanta eraikitako komunikazio agentzia. Azetakak ere ez daki duen sormen gaitasuna zelako handia den.
baina egia da, eguneroko errutinek eta denbora faltak, sormen prozesuak bertan bera uzten dituela. Eta horretan aritu naiz ni, AZK-aren sormen prozesuak aktibatzeko formula berezi horren bila. Hasteko, lortu beharreko lehenengo komponentea, lehenengo materia, borondate kolektiboa sortzea da. Borondate kolektibo honekin, AZK-ko langile guztiek ulertuko dute, haien sormen gaitasunak uste baino handiagoak direla. Eta nahia piztu dugu, baina ez da nahikoa. Beste materia bat jarri behar dugu mahai gainean. Denbora. Produktu ikusezina. Baina egia da, dano dakigu komunikazio kanpaina handiak egiteko, denbora luzak hartu behar dira, batez ere pentsatzeko. Eta egia da, aurrekontuan eragina duela. Baina hori da gure lana. Bezeroari erakustea, haien gure denborak, haien eguneroko edo etorkizuneko kanpainetan erreakzioak sortuko dituela. Eta azkenik, elementurik erreaktiboena dugu. Ausardia. Erreaktiboetan. Gauzak txarto irteteko beldurra ez edukitzea. Eta orduan, eta bakarrik orduan, sortuko dira benetako erreakzioak. AZK komunikazio agentzian sormen prozesu berriak jarri ditugu martxan, gure ontzitik irten gara. Eta hau munduari erakusteko, aritu gara lanean ere. Eta hori da gure mezu berriak. AZK-ak komunikazio kanpainak aurreratzeko bezeroei sormen bide berriak topatuko dizkiegu. Eta barkatuko nauzue, baina ena zientzialaria. Eta egia esan, komunikazio sormena ez da zientzia zehatza. Beraz, atera duan formula bakarra da, komunikazio sormenean, sortzaileak izateko eta desberdinak izateko, formula guztiak apurtu behar ditugula. Eskerrik asko. Beharrak sortzen du grina, ginenetik izango garenera bideratuz oraina, hitzezala kantuz aritu naiteke, baina kantuz esaten dena ez da inoiz ahazten, beharretatik lortzen ditu helburuak, helburuz helburu, azten baita dena, akordez akorde, azaldu nahi nuke, atlon kooperatibaena eta ez dena. Oinarrizko akordetatik melodiara, melodiatik kantatzera, oinarririk gabe ez baitu zentzurik, egiten ari naizenak, oinarri lausoak izatetik, Miniklinik zera, miniklinik zetik atlonera, zergatik ta nola jakinda, finkatu ditu komunikatzeko oinarriak, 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 oinarriak ta egin beharrak, oinarriak.
musika ulertzeko, askatzeko, aldarrikatzeko, ta ongizaterako. Komunikazioa ulertzeko, askatzeko, aldarrikatzeko, ta ongizaterako. Hatron mini clinics komunikatzeko, zabaltzeko, aldarrikatzeko, ta ongizaterako. Hatron mini clinics komunikatzeko, zabaltzeko, aldarrikatzeko, ta ongizaterako. Oinarrizko akordetatik melodiara, melodiatik kantatzera, oinarririk gabe ez baitu zentzurik egiten ari naizenak. Oinarri lausoak izatetik mini klinikzera, mini klinikzetik atlonera, zer-zergatik ta nola jakinda finkatu ditu komunikatzeko oinarriak, benganok, oinarriak, oinarriak, oinarriak ta egin beharrak, oinarriak, venga, pixka fuerteo. Oinarriak, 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 oinarriak ta egin beharrak, oinarriak, komunikatzeko oinarriak. Eskerrik asko. Ja, aurkezpenanak bukatuta, atxenan txanda iritsi da. Ze orduiak arte, amoiak arte ez, Gostin? Amoi galdea. Ez da, igual epaimaiak denboa berkou, zaila ongoala erabaki jartzeko, amoi galdea berriro elkartuko gara hemen, ja, sari banaketakin, eta sorte ondana, ja, berren horkira ostean. Ze bat, sariak eman horretik porraita bat animatzea edo. Porraitea edo batek. Porra. Eta patio osua pasatu da, Ane porra? Nik hasieratik argi eukidet nire porran deine duala, ebai lidetain izei ipinidet, eta ane iratita hoian ipinidet. Beste bat animatzea edo. Deinek temazo, oinarriak. Bai, patio osua pasadeu, kantua gora eta bera, zemoz izan aurkezpena edo. Ondo. Bai, gustua kantauta, ondo. Ez dakite ulertu da noez, baina ni saiatu naiz behintzat. Bai, nik uste danak berdin pasabela, oinarriak gora eta bera patio guztia, ez dakit. Eta hor JM-an, nesu puzte bat 5 piezakoa, ez? Ez dakit, 200 piezakoa ematea izuga berra asmatuko ote zenun edo, dana oso pintzen. Ensaion 5 piezana gaizkin una ziren, así que imagino 200 piezako. Bai, nire urduri non, berra asmatuko zitun piezanak ondo edo. Eta gero Gorka, non da Gorka? Kimika erakustaldia, ez dakit fizika erakustaldia egin diguk, pixkat hor koiskan kontra txokatuta erori eta lagotia, zemouz sensazioak edo? Nik espero neban esplosio bat, baina ez da pasau. Baina, bueno, gustura geratura. Ondo. Hasiko ga igual? Bai, ja show hau eman da gero sariakin hasiko ga. Hasiko ga betik gora, lehenengo 3. saria Iban Garatek emango dula. Mezua egoki, dotore eta era irudimentsuan adierazteagatik, 3. saria Sorland elkartearentzat, igo dadila Aizea, Bedia Launeta. Aize.
Bueno, azteko zango eskerre berezi batzuk, supongo. Askok pentsatu zuen hemen azpian egon azela bakarrik, baina ez, azteko azlago esku. Egon da hane urresti, así que txalo bero bat berandako. Eta bueno, hau ezin izango zala hain bai Zorlan komunikazio agentzia barik, eta bez nire tutora Sara Matzutan igatik, así que bai txalo bero bat berandako. Eta hori. Bueno, bigarren saria Idurre Albizuk emango digu, Garaia Parke Teknologikoko negozio garapen eta komunikazioko arduraduna. Eta bigarren saria elkartaren balioak eta zerbitzua abestiaren berotasunez helarazteko gai izan delako, bigarren saria Azlon elkartarentzat Deine García Bravo. Bueno, esan, eskerrik asko sari hau emateatik, eta baita ere eskertu nahiko nuke, azken 2 urteetan, nire bidelagun izendan Judit Erainai, ze beha gabe, enun eukiko, Atlonen indituten ikusentzunezko eta komunikazioko lan pila bat iteko aukeraik enun eukiko, eta baita ere, han ez duazu bizkarri, baita bidelagun izendala, azken 2 urtetan, eta nola ez da noi, hemen bukatzea gure bidea, gradu bukaerako lan honekin, eta espero detanak etorkizun polit bat eukitzia, eta bidien baita juntatzie danok alkarrekin, eta gogoraztie, azken gala hau, edo azken ekitaldi hau, eta baita ere, bizi izen diteun 4 urte hauek. Hoxe zen, eskerrik asko. Eta bai, Mikel Orobengoak emango du lehenengo sarila. Soiltasun handiz, diskurtso koherente eta indartsu bat plazarazteko gai izan direlako, lehen saria Txikitsu Arrostaiz taldearentzat esango da. Irati Lizarralde, Oian Loiti eta Ane Odriozola. Asko, egixe esan, espero ginoan, kena. Baina ez. Konta bondo, a ber, sortu dugu hype raro bat unibertsitatean esaten, irabazin bio, baina gehiago jarrera bezala. Eta irabazin du. Realidadia bete da. Eskerrik asko saria ematiagatik, mimoz eta gogoz ibili gara lantzen azkenengo urtebete inguruan, abendutik hasita lehenengo grabaketekin, urdin ditadana jarriaz. Eta hori, lan politxa, ez gauen gura edo zer itia jebelian, bai gure gauen apur bat komentaduen diskursuan bezala ez, gertuko ertzetako proiektu bat erdigunean jartzea, eta horretan ibili gara denbora guzti honetan, eta gure balixuekin bat iten dagoelako, así que posgarrixa da sari hau jasotzea, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta beste gabe hauxe izan da 2024-2025 ikasturteko Kimu sarien sari banaketa. Ez da gitanak itxuten gara luntxa kizton pintaseka da. Osake, eskerrik asko. Irauzle danak igotzia argazkia teatzea, taldeko argazkia dako zuen, argazkia.
Bueno, aipatu nahi dugu baita ere, epaimaiak bi proiektu bereiz zitula aipamen berezi moduan, Eibar SD eta Goiena taldia egindako proiektuak, aipamen berezi bat. Eta ez dakit, prestal gaude gurren urteako, naro, ikusten nivela, datorren urtean superatzeko Artitugu apuntiak, zaila dugu. Ideak eta artitugu, Zoragarria izan da danan parte hartzea, eskerrik asko, eta, bueno, guazen dutxea, da gozia da kaula. Mila esker.